Bosgarren mailako ikasleak gelan nutrizioaren gaia ikasten ari gara, eta alde zaharreko azokan dagoen kaprabora joan ginen. Bertan erosketak egiten eta dieta osasuntsu bat eramaten ikasi genuen. Jakin nahi alduzue nola? Eskolatik atera eta kontu zandiz azokara biatu ginen. Kaprabora sartu bezain laster, Ainhoa gure laguntzaile jatorrarekin topo egin genuen. Asteko taldeetan banatu ginen eta kolore desberdinetako beto batzuk jarri genituen. Jarri ondoren prest geuden erosketa egiteko. Berak elikagaien piramide handi bat erakutsi zigun. Elikagai bakoitza hartu behar den kopuru egokia agertzen zen. Ondoren, ura eta kirola zenbat alditan den komenigarria edatea eta egitea azaldu zigun. Arreta handiz jarraitu genituen bere azalpenak. Galderak egin genituen eta dieta osasuntsu bat nola jarraitu behar genuen ikasi genuen. Hau da, zer jan behar den egunero, zer astero, zer noizean behin. Informazio horrekin erosketen zerrenda eginez bisita jarraitu genuen. Bertan, egun oso bateko menua osatu genuen. Gosaria, ameketakoa, bazkaria, askaria eta afaria. Egun batean jan behar genuen guztia. Noski, erosketak egiteko materiala behar genuen. Zarazki bat bertan erositakoa sartzeko. Poetxa urdin bat izoztuta zegoena sartzeko eta ez ondatzeko. Eta nola ez, txartela ordaindua izateko. Beharrezkoa zena apuntatu ondoren erosketak egitera joan ginen. Ozkailuak zeuden tokian, talde berdekoek, Ane, Miren, Uxue eta Leire, pure bat egiteko hainbat barazki hartu genituen, eta frituak ere. Toki horretan, beharrezkoa zen hartu ondoren, beste apalategiak zeuden lekura abiatu ginen. Fritua hartzea oso garrantzitsua da dieta orekatu batean. Gomendatzen da, egunean 5 aldiz jatea. Hori dela eta mandarina goxo batzuk hartu genituen. Barazkiekin berdin gertatzen da. Egunero 3 aldiz jatea beharrezkoa da. Zuntza asko dute eta horrela lizeria paratua ongi funtzionatzen du. Gainera beharrezkoa da ere esnea eta esnekiak hartzea. Habek ere egunero hartu behar dira dieta orekatu batean. Gosaltzeko zerealak hartzea oso garrantzitsua da. Gosarian 125%ko janari kopurua hartu behar delako. Bosgarren beheko talde gorrikoek Xavier, Aroa, Leire eta Maiak zerealak erosi zituzten. Egunero jatea komenigarria baita energia lortzeko. Behin, zerrendan geneukan guztia saskian sartu ondoren ordaintzera abiatu ginen. Kutxatik produktu guztiak pasatu genituen beste edozein bezero bezala kontu handiarekin. Ordaintzeko, Ainhoak emandako txartela erabili genuen. Primeran egin genuen. Behin erosketa bukatu ondoren, hartutakoa osasuntsua zen ala ez begiratu behar genuen. Nola? Erositakoa elikagaien piramidean kokatuz. Bertan Ainhoa egin behar genuena esan zigun. Erosi genuena piramide batean jarri behar genuen. Noizbenka jan behar dena goi-goian eta egunero jan behar duguna berriz behar. Gure lagunak Iker, Joanes, Jon eta Aimar fruitua eta barazkiak beko tokian jarri dituzte. Egunero jan behar direlako.
goiko apalategian berriz noiz behinka jan behar dena. Txokolatea, embutidoak... Bukatzeko sorpresatxo bat genaukan. Diploma bat eta motxila bat oparitu zizkiguten. Bere barruan ura banana bat gaztatxoak bazeuden. Horez gain, elikagaien piramidea iman batekin etxean kokatu ahal izateko ere.